anak ini buas, itu pakar rekor gue pengen. Bueno, hasil ya, Joseba sakin nantia, maravilla, eskerrik asko benetan, Joseba. Zerri zain gara. Berriztatzen da. Ops, jainkosa, gogora daiteke. Haren templua, bezala, betetzen baitira zo eginez. Maravilla, iragartiak agian. Mitoaz... Ondo ezen eta galeren kontzientzia, marabilak sortzeko orduan. Artean, eguneroko bizitza gertatzen da. Jose Otxoa de Arinek 18. mendean esan zuen bezala. Hain modu marabilosoan, nola gure mingainak ezin esplikatu. Politikoak no creerán que a los pobres les encanta comer promesas. La comida no será una mercancía ni la comunicación un negocio. Porque la comida y la comunicación. Tada, kantatu eta kontatu. Kantua eta kontua. Euskara ezpada kezka da. Euskara ezpada festa da kezka. Euskerara eusten gara. Eztenkada errenkada hasten bada, eusten gara euskera. Bide soekin orobil, zure se askan nire burua, ahaztun aiean nabil, ahaztun aiean nabil. Zure atxaren beroak, utzi uzkurtzen eta blazan du, itzazu nire egoak. Itzazun dire egoak, aizean aiz eta ura besarkada. Itxelotzen gauzak. Bueno, esan biotena da, ninator, akizadu familisa batetik, dira itxitxek itxelan lehen altzarisek eta lan, Euskal Herriko altzarisek, eta nira itxek bebai itxelan Euskal Herriko altzarisek, eta on jarretzen dugu analisik eta bisok. Ze pasetan zan, etxen genduen letzari bere moduen eskulturetan edo kuadrotan. Niretzako lehen ezagoten moduen lehengo kaxi edo lehengo kutsi, lehengo artiz horra beste eta alta, nagun teriakin barri pasetan da. Teriak, segun zelan jundan ure, edo aixik, doie marka ezberdinek hartzen. Eta batez be, teria bat eskapa honi eta benien, arri bat epintzako genien. Hori guri duak. Ez da guztia laguntzeko, lagunak ereko gira okeratu. Kanti aldotik eragoten representa bai koraldetik eta bai aloz prinzipaletik. Da bai, nahiketan dena bai de, berak kantik sonatik, bera originala esako basa moren. Bai bat esi, bai gitarrako distorsioa jatetik. Ego eskuse favorea eta joan eta mar minututan ba, burutik bastan jantzune konten. Hoize, marroia pentsena. Baina, karo, gero aintzola ramaioa ibatu zeben nik aintzola esetun egoen unibertsitate garaian. Zone lagun bateri, kuadriako bateri, Silvia, apuntutuko gara euskaltegire? Da, Silvia, ba, animau zan. Apunta hau gintze zan, bolitzu euskaltegire, basoriko bolitzu euskaltegien aekan. Eta bio batera joko gara klasera eta holan akarria. Natural, ondo pasa, lantzatu! Eta du, eta du bat ez, torre. Eta, zirik,
¿Pero qué tú estás haciendo? Gracias, te juro. Iru bidara lehenin dikoa bera ekartzen, eta bueno, iru garrenin, ba, lortu dugu. Aurrekun Kolombian egoan, beste daten ez da ingun, eta lortu dugu batzanik. Manuel Rivas egiz izan. Gau darle, gato nostro, joa. Andarroa, no? Estes días, el lugar donde lurraren, arnaz, lekur. Gamela vanea, no fondo do teu ollare, unha gamela vanea.